Kaixo, gaurkoan LeBlancarekin jolastuko Kasiopeia baten kontra. Ez nahi zibileko betiko kontuan, eta kontu hau dago zilarra lauen, beraz maila jogoa da, normean jolasten etena baino. Hasieraten dekarri jolastu nahi nuen, eta horregatik kontu horrela jolasten zen ez oso dekarri hori. Bideo bat grabatu nahi nuen dekarri bezala, baina, bueno, egia esan LeBlancarekin alet jokatu lehenago kontua, baina hemen eulikoan naiz. Kasiopeian kontra egiten ez zaite zer gustatzen, baina kontu honetan ez dut txapeldun asko, eta banekin ja Kasiopeiaren kontra jolastuko nintzela, baina ez zitzan gustatzen neukan beste txapeldunek ere, beraz, esan ez, nire erosutasunagatik bakarra LeBlancarekin ebiliko naiz. Xaustekin doa, hori ez zaitela gustatzen, zakit linea ondo ateko da, baina esango nuke Kasiopeiak abantaila bukala. Zentzu askotan, osea, miasmarengatik dela ikoitza erabiltzen blokeatzen dizuna, osea, potatzen badit, hola, lineatu zela da, horrezenetu ikoitza erabili, eta orokorrean, osea, DPS gehiagoka beraz. Saiatu behar naiz, bueno, LeBlancarekin beste dozenekin ere, baina alik eta azkarren erabiltzen konboa, eta joate, ze bezala berak min gehiago ingo dit. Kusi barkoa zein media daukan. Bueno, azteko nahi beti hori LeBlancarekin hori gustatzen zaite egitea, dela eraso basiko bat, ikuitzerik jo, eta eraso basiko bat etetzuli, eta horrekin elektrokutarra ere aktibatzen duzu, eta oso horrez irazten duzu tarra ez. Bueno, handikan ez nekan elektrokutarra, hemen dago, ja itzuli zaik, igual pixka ditxan barron, erabilia izateko. Baina, bueno, nivel bat berez ez da indartxok LeBlancena, bi ordea ja bai, oso indartxoka. Beraz, baina berak oso defensibo jokatu barro. Ez ditutziko... Ez ditutzen informatzen, baina... Vale, ondo batea da, dorrean erosoa jota ere. Uder daukate junglan, kontu zeilu harko naiz. Esket dorretik oso horrel dau, eta egia komplikatu oketela batxetan olea da horrela ukitzen. Bale, xeatuko naiz laguntzera joaten taldea. Kasiopeia gaina zingo du naiz, zingo nahu jarraitu. Ondo, biakil daude. Bale, ondo. Eta baino berena olekotan gaina norbanean aurkari ikasten diala Mythilanerra insultatzen ez, zergatik ez duzu jarraitu LeBlanc, ez dakiz zer, eta azkenean eske ezin zidan jarraitu ez. Minindun pila zitulako dorre azpian, beraz, hau hemen gezki honete aurkariek. Berak bakeatzen badu, nik ere bakea dugot, ze olea da ondo olitu zait. Eta aurkariak nion pila galduko ditu. Nezta, nik uste lehenago zakit. Agarro bainiko txeko nola ditzen zaiten olea da. Nire lugarloa zein minionak lehenago iristea, bai iritxeko dira. Hala ere ez askon gara, pixkata arriskatu nahiz, minionak dorrezpian sagatzen badia pila bat galtzen dut. Baina horrela oso ondo balitu zait. Zer, ai bai ama, lagurrima erosuiot. Erosin ninun 6 oskoroa, haulia da bada. Ezen ne bizitzen erosilorak ekin lagrima, ez okazen zu askorik. Osa ez dezu behar. Eta azkena zure montu indartxu ateratzen dezula ez. Justo anilloa erosten dut montu hori indartzeko. Joa, zeakatxa. Oso nekasi linea dit galdu, hala erazi. Eta ez nogol guztiak, a ber, osoko dut ze modu zibiltzen du. Ikustezu hori jartzen eta ezin ez itzuli goitzera ere miasma jarrita. Eske, eta nire tradeak ezean indartxuak horrela. Eske, zen azka. Alduet pila bat. 6 oskuro baino oso etortzen da poción de korrupziona erosten.
Hala ere, ondo nabiltzera edo eta. Eske snowbola egiteko pilatu balio du baina. Pozion de korrupzionak eta anilloa oso ondo funtzionatzen dute elkarrekiz, gehiago sendatzen zea. Hau bakazu. A ver, nik uste, a ver, hori da. Bueno, uste dezakit, batxe denezetik uste baina. Ja, ole da leku txarrean daukat. Bale, ignite aukiko ditu 20 segundotan, eta 6an ez berehala, nik uste torre izango dela pira hil dezakedan horrengo momentua. Uir, ez dago. Zakit non egongo den. Bakatzen ari da. Ba, zaitasun bat hil nago baina bueno. Bale, ikusita zakit zuzenago erosi edo nio erosi. Eski asko guztiak eta gukitzea erosiko dut. Eta bar erosiko dut eta jazta. Eta ritmoa, pues bueno, ez dut nire bizitzen egin, baina Serafina erosi horko dut. Ez du merezi, baina, bueno. Joe. Gaina lagerrima beharren seioa neukan, igual hobeto bat ez zitzaidan. Vale, farmen aldetik ez nago ezki. Ja. Vale, ondo dago. Eta horrengoan ja eraliko nuke... Pena da, ja seia dela. Saiatu nahiz, tengabe atzeraka begiratzen berak errearekin ez petrifikatzeko. Ze Kasiopeia ezak zuen, baina errea botatzen duenean berari begira bat zaudete, ba, pues hori ez, arrizta dut ezea dela. Ze pixka da, pues, Kasiopeia da hori ez Medusa, horrean, ba. Historioan ere, pues, zu behira galetzen bazinen Medusari ez, ba, arrez bilakatzen zinen ez horrela. Horde ez bai ez du behiratzen, pues, mantxotzen dizu, baina ez izu. Estun bat azkenean, beraz. Bueno, ikusten dugu bai esperientzia asko ateratzen diot, eta diru baita bai. Ez oso Kasiopeia hona, zera, zilarra lauean nago. A ber, uderri hemen dugu. Eta hori, osea, a ber, zakit noa joan den. Leblake jolasteko lehenengo kontua jolastuko non, baina hori. Ose batean, bain erekin ere egonen un partiaren bat. Utsa egin dutea. Ez erraz. Intzuli da jazta. Pusheatu ezakedan edo. Bale, miasma gastatu du, beraz tradean ez idetira zuetxetan. Ondo, exhausta gastatu du. Eta pixka flipatzen badakatzen dut antxetan. Eskakatuko dut antxetan. Osea, exhausta, Kasiopeia bezalako, osea, olako egoeratan, atzetik amazoazte linean, bakarrik erabili modu defentsiboan. Ez hasi, exhausta erabiliko eta hiltzeko, ze gertatzea. Ez da, hori, osea, gainera etortzea izue, eraitzen ezue, eta asiatzen zeate tradeo luzeago batekin hiltzen, ez? Baina bestela ez. Osea, ez egin, Kasiopeiak egin duen bezala, ze azkenean, fiskalistoa da Leblanc edo hiltzaia, atzera joaten da, da jazta. Bale, bantxarra bezakotela basera itzultzeko egoera honik. Osea, denbora emango dio aberre.
Minion hauek nire dorreren kontra jotzeko. Vale, horrengo eroste da, 1000 lehenengo objektua, beti LeBlancekin ludena erosten da ze min gehien ematen duen objektua da pertsonai baten kontra ez. Eta beraz, LeBlancekin hori interesatzen dizu, ez Lianderria edo Kasiopilarekin edo erosten duzu bezala. Gero beste arazo baitako bat LeBlancekin izaten da farmeoa, gehiago kostatzen dula beste txapeldun batzukin baino. Bale, zitzarriak ondo diot. LeBlancekin hori, gehiago kostatzen du Kasiopeiaren kontra konbo azkarra egitea ze miasman jartzen baizu izan zaitzuli ez. Berriro hilda dago. Dutxekin dut. Eta jandet. Nez iristen. Nez iretxeko. Bale, ondo dau. Eta menien hauek beti nire aldera etorriko dira posizioagatik, beraz, hemen itzultzen ez baslete ez da. Ze bere aldera gualitu dira. Eta horrek beti nire aldera etortzen mokatuko du, minion kupru berrina bada. Kasiopeia desintezatzea dira galditzen. Eta bestela botera joatea komeni da. Orain eko dute eta ez, realek zibazki ginen hor. Wow. Ezan bat ere berrazko hau. Ikuste zuen, minionak, aurkarienak gerozta gehiago direla. Eska huertatzen da, hau da kontua, LeBlancekin, osea, Kasiopilarekin. Miasma jarrita ezin ez azkarritzuli. Eskuak egoan nio pixka pokeatzeko. Pozioa neukala aprobetxatzen, baina zerrez. Wow. Bueno, ondo, atea diot exhaustan nikoa da. Vale. Zegat bizitza askorik, baina, bueno. Ea. Baina hildo hor. Eskenek bizitza gutxe ukat eta horren, zinez asko arriskatu. Maukain noa da. Zerz. Eta, claro, hain Kasiopeia itzuli da basera, erosi do. Eta enborroka jatzen badia Kasiopeia alda joan laguntzera, hobeto izutzen badira, eta jazta. Farmeoletik pila bat berreskuratu du, lehen malau bat minion edo teretzen dizkion, Kasiopeiari, eta ja Kasiopeia indua da. Bueno, ez da besteko aldea, eska bat remontatu dula. Eta Kasiopeiak hobeto eskalatzen du LeBlanque baino. Ez da LeBlancek, bat ez helioa jutan ondo eskalatzen du, ez? Osea, zu min asko daukazu, gehiten ere bakarrik, aurkariek erresago egiten ez dutela ez, mina. Kasiopeiak erregasatu du. Gaztetu du bere, ala ere hiltzen dugu. Gaztetu du, bale. Maestriarekin hilda. Eta jaukat ludena horretik itzulin edet. Eske jaksilda dago hor. Zen azka. Bueno, nik itzulin eta likit azkarrez, ludena erosi berret. Honek minandi asko emango diala. Eta joan naiteken botere laguntzera. Ez da, bueno, ja, ez erreali asko ezingo lagundu, baina bera, eske lehen egin du jokaldeakin bakarri ja.
Merezeko galtzea linea. Vale, uste dut itzuli direla. Esko, joetu bat eta bitera urbiltzen, ja, Kaisa. Nivel atletik bai ondo noala. Jo, Joni doa oso potente, Oan kontu zili barnez, igual bere botak mizera joango da, hortxe da be. Ze, ja bota dutela boteko dorrea ez. A ber zer egiten duen. Segurenik eraldoaren bila joango dira. Oberena azkar kuxiatzea. Vale, Kasiopeia botera joan da. Nik ikusten dut dela, esioka dela. Bai. Wow. Ze golpea. Osa zeharrez joan eta bakeatu. Eta joango naiz botera. Eske, zakit merezidan jarritzea ere honekin. Kasikoren nik uste saltzea dela. Eske nahi hau de saldu, ze, bide. Eta honen bila joan, eske bezala ezakit irutzi zait. Eunda irurogei txampon galtzea nahi dut kasik. Kako baino. Eske leblakekin bezlako oso gozea pila bat iristea eskalatzera eta zen nahi hori. Vale, Kasiopeia zakigun ondoan. Bai, bantxetan, xera ziltzen dut. Oh. Xeratek eman dian ez goto horrekin, pues. Joan gonez hartzera minion horiek. Jo, jone da... Osea, horiek horre berez Kasiopeiak farbatu ditu, beraz nik farbatu beharko nuke. Osea, dakan muturro de jonek, impresionantea. Eski beren arazoak arra bot linea da, gainatzetik ez dauka. Eta jonek ez dauka teleporta joteko orain topera, dragoia defendatzeko, oso ondo guaz. Osea, zein ez joan topera, hori nahi dute bezala, nik ezak ATP-a. Jone izan barru horregun barruna eta ATP-a daukanean, itzuli, eske ez dauka misterio gehiago, osea. Eta ni, eske ni nezan barruna bote, eske hori azerretazten ulertzen tipo honek, Jonek. Oh. Ondo. Vale, dragoiara emango dugu, eta eliteko gara batera bakarrik. Eske, bueno. Bi aukera ditut, roba armasa bukatu, ingo dut. Osea, hau esmeraldan ez nuke ingo, baina ziarra bajuan nagoela pentsatuz. Beti ez da ondotetzen, baina oaingoz gutxinez maionetan maiara izatela ateratzen. Eta batez ere ja markarra izaten, gutxi izango bainetu bezan. Asko izaten. Jone hilda dago.
Arbatu nau. Zebena gutxi geritu naiz. Ja? Hor. Buah, denak daude egin da hor. Esperit ez izatea errea. Ba, ia esaiten dut. Eta berraleten farmeatu behingoz. Ze pesa hau durrego ez? Ez dianean harrapatuko inoiz. Eske, zakez espero zon kaixak. Osea, 6 bat nuan leblankoa den ez, osea. Eta udir, baliteke, bale, joan da ja. Orban alde erabilizaketu ekoitza lasaiago, ze aldorrixanekan horre batego. Bale, Kasiopeio oso atzen erazte gelitu, beraz. Eske, asko molesatzen du horrek, ze ondo eskalatzen duen pertsonai bat izatean, pues. Ez da, neko ezkidu aleman, pues, baten mundu guzti hitzen du. Eta importantea da hori ere, mejaiakin ez hiltzea inoiz, kargak ez galtzeko. Ja, eta azken dara hori lortzen dugun, hor jakseko sondo gendu, ze urte bat garbinetuan goazen bezala. Vale. Arrar batu izak den orain. Vale, ondo, xeratilda, hori importantea zen. Vale. Zetar batu... Vale, ondo. Erekin ez zuten baina, bueno. Korrupzio pozionek daukan una da hori ez. Eraso basikoekin, bueno, eta habilidadeekin ebai minestrat bezala egiten dezuela. Vale, orain hau bukatu eta suposatzet basten del vazio ere supatera. Zegate MR askoa ja. Eske rebadonari erazoa diru pila dueli duela gauza bakoitzak. Ba, hori esbat. Gero ja salduko hau, pozioa, eta jazta. Bukatuko eta objetua. Eskorretu baina ziltzea importantea da. Bueno, ze dragoia atiko horrekatu barko dugu. Flasha. Wow. Kasi kagatzen dugu. Txerazek. Bale, Kasiopeiak Zonia zen lehenengo, bueno, aktiboa erosi du. Oso ona da, xeratu bainiltzea, zaurrek dragoi egiteko aukera ematen dugu. Eta horren ere burua berkaisa hiltzen ez, eta jazta. Horrekin erazten dugu borroka, talde borroka. Wow! Bota gainera. Bale, nahikoa da, erregastatu du. Kaixaren ua ikuitzakin kontu zilineet, baina... Wow! Atira bakarrik geltu da. Txeratzen errearekin. Zake jaksek edo zekan ez maita edo...
Ondo, ja ozeanoan espiritu izaten, ja jone hiltzea jaksintzeta askoz gehiago kostatuko duta. Hor ja beti abantaio izango gauza leita, bueno, gure leita fuertea da, baina bere dina bai beraz, hobeto, ja espirituarekin bida. Tariz partiadetan nik izango den erazoa da, miasma ez, oez bakarrik linea baizik eta gero, leiten begira, miasma ondo jartzen badit, ezin bete zer egin, beraz. Kontu zentzu horretan ere, netzako oso kaltegarria da. Habilidade hori. Bale, berre egiten duten. Azai gustatzen ez garremen egotea. Ze bada, datu ez zuten naxorra egiten. Nik uste naxorra egiten ez diala. Arrozenak isendatzen ezen, ekoa. Bale, agarriko dut. Vale. Vale, ya está. Oshira ziegu, borroka. Xeraz. Hor egiten duten tragoia. Genez iristen. Pues ez errez, egingo dugu naixorra eta jazta. Zagitek kaski bakarri daude. Zagit mapa jo bizita gutxe zeukan edo zer. Baina, ematen dugu denbora. Ondo, ja bastu naukatu eta orain ja Radodona. Pues ya está, bukatu da. Gigi, espero gustatu izan, eta horrengora arte.